Euskal lurralde guztien artean Araba da seguruenik panorama komunikatibo eskasena duena. Horregatik poz handia hartu dugu jakin dugunean hedabide berria sortu delaan. Aiaraldea.comek eskualdeko berriak zabaltzen ditu euskaraz eta internet bidez. Proiektuaren sortzailekin egon gara hedabide berri honen nondik norakoak gertutik ezagutzeko. Amurriok, Artzinigak, Aiarak, Laudiok eta Okendok osatzen dute Aiarako eskualdea. Bizkaiko mugan dagoen eskualdea, Araban biztanle gehien dituena da, Gasteiz alde batera utzita noski. Hala ere, eskualdeak sekula ez du hedabide propiorik izan, eta are gutxiago euskaraz. Laudioko Uhinak irrati librea ez da nahikoa eskualde honen beharrizan komunikatiboa asetzeko. Azken urte hauetan, eskualde honetan euskarak izan duen gorakada kontutan harturik, lagun talde batek aiaraldea.com sortu du. Aiaraldeko komunikazio proiektu ireki eta anitza. Garai batean, han hemenka sortu ziren herri aldizkarien izaera, 21. mendera ekarriz, aiaraldea.comek internet hartu du funtsezko euskarritzat, eta bertan lantzen ditu era guztietako edukiak, idatzizkoak, grafikoak, ikusentzunezkoak. Amazortzi eta hogeita amasei urte bitarteko ia 50 lagunari dira lanean, duela aste batzuk aurkeztu zen proiektu honetan. Asanbladan eta lantaldean aritzen dira, egunerokotasuna euskeraz eta kolore biziz margozten. Konteiguzue noiz eta zergaitik sortu zenuten aiaraldea.com. Bueno, egitasmoa da duela 4-5 hilabete sortu zen, baina bueno, lehenagotik zetorren behar bati erantzutera etorri da. Eta nola, komunikazio proiektu ezberdinetan lanean ari ginen pertsona ezberdinak eta euskaltzale mugimenduan ere geunden beste pertsona batzuk behar ageriko bati erantzuteko biltzen hasi ginen, ez? Moa zen euskaraz albeste tresna sortzearena komunikazioaren esparru hori pixka bat astintzeko. Berez eskualde honetan aiaraldean ez dago komunikabide bakar bat ere ez euskarazkoa denik, beste eskualdeetan gertatzen denaren kontrara. Eta bueno, pixka bat ikusita ere internetek medioak mundu guztiaren gana gerturatu dituela, planteatu genuen euskara utze sortuko zen proiektu bat abiaraztarena, medio guzti horiek erabiliko zituena. Albisteak edatzeko duzuen erabakarra internet da? Momentuz interneten bakarri gabiltza eta orain arte aste biko esperientzia honetan uste dute nahiko positiboa izan dela eta bizitakuke ditugu eta uste dute pozik egoteko moduko ibilbide lagurra badekogula. Nola iristen zarete zuen irakurle eta ikusleen gana? Web orrialdea partez, erabiltzen ditugu sare sozialak, adibidez Facebook, Twitter, Twenty, eta guzti horiek. Guztion artean eramaten dugu gutxi gora bera, batzuk argazkiak atera eta eskegitzen dituzte, beste batzuk egunerotasuna ematen diote perfil horiei, eta apurtxo bat guztion artean egiten dugu. Jendeak asko erabiltzen ditu sare sozialak? Bai, gero eta gehiago. Orain dela gutxi egin ditugu perfilak edo, 20an Facebooken baino gehiago, baina egia da gero eta Facebooken gero eta jende sale gehiago ditugula. Eta duan, pizkanaka edatzen ari da asunto guztia. Zenbat atalek osatzen dute ataria?
Bai, aralaldea.com ez da bakarrik interneteko atari bat, baizik eta azkenean erredakzio sistema pixka konplejoa dugu eta plantatzen duguna da biltzen ditugun albiste guzti horiek albeste formatotan baliatzea, ez? Orduan lehen entrevista bat egingo bagenun, lehen irratian egingo genukena, ba, orain bideoan egiten dugu, eta entrevista hori bideoan ematen dugu, audioan ematen dugu, Iñaki irratiarekin daukagun kolaborazio horretan, eta testura ekartzen dugu. Gaur egun, lau bloke nagusi topa ditzakegu atarian informazioari dagokionez. Alde batetik dago bideoak, bideoak ditugu, oza, bideo player bat dago, eta bueno, bideo guztiak ikusi alizateko artxibategi bat eta deskargatzeko aukera ere bai. Bestalde dago eta egunerokoan jarraikortasunez eguneratzen den atala albistena da, albiste idatziena, eta albiste idatzietan ere pixka bat formatoen erabilpen grafiko horri jarraiki adierazten dugu albiste horrek zer daukan. Albiste horrek argazkia dituen, bideoa daukan, edo soilik testua den, edo audio korte bat daukan, ez? Eta gaina hola adierazten dugu .jpg, .fm, .tv eta horrelako kontuak. Beste ataletako bat agenda da, ez dago tokiko agenda deialdiak batzen dituen webgune bat ere, ez dago olako referentzizko toki bat, eta bueno, gure planteamendua da Aralaldean gertatzen diren gauza guzti horiek, kulturalak edo deialdi soziala diren guzti horiek agendan biltzaren, jendeak zer dagoen eta non dagoen ikusi dezake, baina beraien proposamenak ere bidali ditzakete. Azkenengo atala da kulturleioa deitzen duguna, eta kulturleio horretan bueno, gauza gehiago egin nahiko genituzke, baina hori aurreragoko bertsiotarako utziko dugu. Gaur egun egiten duguna da kolaboradore ezberdinek egiten dute astean behin musika, literatura, zinema eta agenda proposamen bat. Kulturleio honen bereizgarritasun nagusiena igual da irrati zutabeak direla, entzun egin daitezkela, osea testua jasota agertzen da, fitxa tekniko bat agertzen da, eta gero zutabea berez dena, pertsona hori zergatik proposatzen duen eta zergatik gomendatzen duen liburu, diska edo pelikula hori, eta entzuteko aukera ere badago. Zeintzuk gai jorratzen dituzue? Pues bueno, gure baiara hontan mugitzen diren berri guztia, bai politika mailan, bai sozial mailan, bai kultura mailan, bai kirol mailan, ezta? Mm-hmm. Bai, bueno, orokorrean berria den guztiari kasu egiten diogu, baina beste komunikabide handietan agertzen ez diren berriei buruz, ez? Zaskeren ikusten baduzu zein komunikabidetan inguruko berri lokalik gutxe agertzen dira. Orduan guk egiten dugu batez ere berri hori indarreman. Zeintzuk diru iturri ditu proiektuak? Proiektu hau pentsatu genuenean hori zen erronkarik handiena, ez? Ba, finantziazioa nondik eskuratu eta bar, baina bueno, aipatu beharra dugu gaur egun Aiaraldea osatzen dugun 50 pertsona hauek borondatezko lana egiten dugula, ez duela inork ere ez kobratzen, baina egia da baita ere proiektu abiatzeko tresneri tekniko pila bat erosi baitan ditugula, direla ordenadora, kamera, mikrofoni aparatoak eta horrelakoak batez ere, bueno, ikusentzunezkoen aldeko apostua egiten dugulako. Eta bueno, horre, ba, bueno, pertsona, proiektu osatzen dugun pertsonak bazkide izateaz aparte, eta hor diru iturri pixka, diru kopuru bat lortzeaz aparte, ba, bueno, ekimen ezberdinak antolatu izan ditugu, eta bueno, hane menka izan ditugun kolaborazioekin, udaletxekin egin ditugun kolaborazioen bitartez eta, ba, bueno, diru premia hori nolabait azetu dugu. Baina egia da ere, hasieratik argi geneukala proiektuak profesionalizatzeko joera izan behar zuela, euskerak behar dituelako denboran luze iraungo duten proiektuak eta batez ere baiara honetan, ez? Dagoen hutsune hori betetzeko. Eta nahiko genuke etorkizunean, ba, bueno, proiektu honetan, ba, alik eta jende gehien egotarena lanean euskara eta komunikazio gintza eta kultur gintzaren esparru horretan, ez? Eta bueno, hor, ba, bueno, aztertzen ari gara etorkizuneko hildoak zeintzu diren eta beraz nola finantzatuko diren diru premia guzti horiek. Zeintzuk helburu ditu aieraldea.comek? Jomugan guk beba daukagu eta horregatik egin dugu ikusentzunezkoaren aldeko apustu sendo bat. Hau da, ikusten dugulako behar izan horri ere erantzun aldiogula eta gure ekoizpen hori izan daitekela geroko telebista baterako oinarri bat. Epertainera be bai, ba, ikusi beharko genuke paperezko jauzi hori edo euskarri hori zelan bideratu,
Eta peluzera, ba, bueno, ba, telebistaren erronka dago hori, baina hori baino txut, hori igual nabil espekulatzen eta gehiagia aurreratzen, baina, bueno, ikusiko da. Nahiko genuke. Badagoelako hemen bide hori, eta hori bete inbar dugulako, baina, bueno, ikusiko da. Hori izango izateke erronka potoloa eta nahiko urruna momentu. Badirudi Google ez dagoela oso une gozoan. Bilatzaileak bertan bera utzi behar izan du Street View zerbitzua Alemanian. Ilse Aigner kontsumo ministroak intimitatearen aurkako erasotzat jo baitu, kalen, etxen, zein herritarren beraien argazkiak egiteagatik. Suitzan ere geldirik dago zerbitzua, antzeko arrazoiak direla eta. Googleek Street Viewren pribatutasun maila hobetu nahi du. Aukeretako bat, argazkietan agertu nahi ez duten lagunen kaleak edo auzoen irudiak difuminatzea da. Hala ere, Alemaniako hiri eta udalerrien elkarteak adierazi du Googleek argazkiak argitaratu aurretik eskatu beharko lukeela baimena, eta gainera, kobratu ere egin beharko lukeela datu pribatuak ezagutzera emateko. Googleen arabera, informazio hori sakelako telefonoen geokokapena hobetzeko baino ez da erabiltzen. Dena den, datuak babesteko Alemaniako agentziak Wi-Fi seinaleen informazioa ezabatzeko eskatu dio jadanik. Arazoak arazo, badirudi zaila dela Google kikiltzea. Azken zurrumurruen arabera, laster ikusi behar dugu merkatu berri batean sartuta. Interneten erregeak Google TV plataforma berria aurkeztekotan dago. Oinarrian, Android sistema eragilea telebistetan txertatzea omen da ideia. Aplikazioak sofan eserita erabili alizateko. Horretarako bi lagun handi bilduei ditu Googleek, Sony eta Intel. Horrela, esparru propioa lortuko du internet sarbidea duten telebista berrietan. Online dendaren bidez eskuratu daitekeen aplikazio mordoa kontuan hartuta, litekena da apustu honek erabateko aldaketa ekartzea telebista erabiltzeko duguneran. Zer egingo du telebistaren industria honen aurrean? Joan den ostegunean Ubunturen 10. bertsioa kaleratu zen. Azken urtean, GNU Linuxi edapen handia eman dion banaketa berrikuntzaz gain dator. Ordenagailua abiatzeko denbora esaterako biziki murriztu da. Eta sistemak itxura berria dakar, ambiance eta radiance izeneko gaiei esker. Azpimarratzekoa da eraberean sare sozialekiko erabateko integrazioa, iPod eta iPhone gailuentzako berezko sostengua, hardwarekiko egokitzapen hobea, laino zerbitzu berriak, musika denda eta lehen aldiz oinarrizko bideo editorea. Ubuntu instalatzea oso erraza da eta horregatik oso egokia da hasiberrientzat. Gainera, gaur egungo sistema ezabatu gabe probatzeko aukera eskaintzen du. Eta bertsio ezberdinak ditu, mai gaineko ordenagailuetarako eta netbooketarako. Probatu nahi izan ez gero, deskargatzea baino ezago, doainik eta legez gainera. Bideo jolasak ere Guinness liburuan sartu dira. Erakundeak iragarri duenez, Modern Warfare 2 jokoa izan da merkaturatu den egunean diru gehien bildu duena. 301 milioi euro hain zuzen ere, eta 24 ordutan. Zerrendan, urrenez urren, lehenagotik ez oso urrun, GTA 4 eta Halo 3 aurki ditzakegu.
Salmenta kopuru hauek aisi gainditzen dituzte zinemakoak, eta sektorea aisialdiko industriaren buruan kokatu dute. Bitxia bada ere, hiru bideojolasek errealismo eta bortizkeria dosi handiak dituzte. Eta sarean jolasteko aukera, gaur egun gehien eskatzen den ezaugarrietako bat da. Susi Rodriguez informatikaria eta enpresaburua da. Hainbat urte daramatza Elurnet izeneko itsasontzia gobernatzen. Santutxu auzoko bulegoan irakur daitekeen leloak bikain laburbiltzen du eskaintzen dituen zerbitzuak, garapena eta formazioa software librean. Baina hori, baino askoz gehiago ere bada. Besteak beste euskarazko lehenengo blog plataforma sortu zuen Elurnetek, blogari.net, eta berriki ezagutza partekatzeko zutagu.net sare soziala ere jarri du abian. Ia bost urte igaro dira Elurnet enpresa jaio zenetik. Enpresa txikia izaten jarraitzen badu ere, urte hauek guztietan interneten lanean dabiltzan enpresen sektorean aurkitu du bere tokia. Webguneak garatzen jaioak dira. Aholkularitza ere eskaintzen dute. Eta beren formakuntza ikastaroak ezagunak egin dira urteek aurrera egin ahala. Euskadiko software libreko enpresen elkarteko kideetako bat da Elurnet. Izan ere, bere eguneroko jardunean gisa horretako softwarea erabiltzen du. Ez soilik arrazoi etiko edo filosofikoengatik, baita arrazoi praktikoengatik ere. Nik saioak gertuagotik ezagutu nahi izan du Elurnet etxearen jarduna, eta Susi Rodriguez enpresaburua elkarrezketatu du horretarako. Galdera hau egitea dagoeneko ez ditzateke beharrezkoa izan behar, baina emakumea eta enpresaria zara. Gizonezkoen mundua alda oraindik. Baia esan, bai, gizonen mundua da, baina egia esan ez dut ulertzen zergaitik. Ni ondo mugitzen naiz, egia esan inoiz ez dut edukiola esperientzia txarrik emakumea izateagaitik. Informatikan eta batez ere software librean eta ez dakit zergaitik ere ez daude emakume asko. Orduan, bueno, ja ohituta nago eta egia esan ni gustora mugitzen naiz, baina gustatuko litzaidake benetan emakume gehiago egotea. Zeintzuk zerbitzu eskaintzen ditu Elurnetek? Elurneten, bueno, alde batetik formazioa eskaintzen dugu, euskeraz eskaintzen dugu, bueno, egia esan bai euskeraz, bai gazteleaz ematen dugu, baina bueno, gure espezialitatea edo euskeraz. Eta, bueno, kurtsoak ematen ditugu enpresentzako, ba, teknologian inguruan, sare sozialak, blogak, programazioaren guaiak, denetik. Beste aldetik, garapena egiten dugu, hori garapen neurrira egindako garapenak, web horriak, implantatzen ditugu adibidez e-learning plataformak, wiki plataformak, eta apur bat ere kontsultoria egiten dugu olako tresnetan, ba, zerbitzu informatikoa ez dakaten enpresei eta ba, baten dugu pixka talkularitza eta soportea. Bezeroentzako webguneak garatzeaz gain, zuen aplikazio propioak ere sortu dituzue urte hauetan. Blogari.net eta zutagu.net. Konte guzu zertan oinarritzen diren. Bai, enpresan bezerorekin lotutako proiektuaz gain, saiatzen gara beti ateratzen denbora pixka bat, ba, guri benetan gustatzen zaizkigun proiektuetarako eta bueno, guk ere disfrutatzeko apur bat. Orduan, adibidez,
filosofia horrekin sortu genuen bai blogari.net eta bai zutagu. Blogari.net sortu genuen utzune bat ikusten genuelako interneten, bazuden plataforma asko blogak sortzeko, baina zegoen batez euskeraz. Orduan, bueno, sortu genuen eta justo ba, enpresa berria, oso berria zela, jarri genuen martza eta ia zen, gure prebizioa zen, ba, lehenengo urtean edo egun erabiltzai edo horrela edukiko genula eta, bueno, aneko modu apalean, ez? Eta jo, batean martxan jarri genuen eta harrera izugarri izan zen. Badago bat euskal filologiari buruz, filologia, eta neko arrakastitzua da eta nekako igual aipagarrienetariko bat. Bai daude eskola asko, eskolaetan eta asko zabaldu da blogari. Eta eskola asko ba, sortu dute beraien bloga, eskolako bloga, aldizkari bat moduan. Eta goratzen naiz, aspalditik ez dut ikusi, baina bazegoen bat oso polita, uste dut Iruñakoa zala, non ikasleak aukeratzen zuten liburu bat eta ateratzen ziren argazki batekin, esaten ze liburua irakurri behar zuten eta zerbaitik aukeratu zuten. Eta irakurri ondoren, jartzen zuten komentario bat liburuari buruz. Eta, ni asko gustatzen zen hamentzat. Gora egiten. Azutagu ba, sortu da euskera, jakintza euskeraz partekatzeko helburuarekin. Ban, ikusten genuen hori, bazu dela sare sozial asko, Facebook, 20, zirela generalagoak, ba, lagunen artean eta ibiltzeko. Baina faltan botatzen genuen leku bat ba, jendea biltzeko eta ba, gai bati buruz eztabaidatzeko, gai bati buruzko ba, materiala sortzeko eta bueno, hola, eta bueno, sortu denetik egia esan posi gaudez, sortu dira talde batzuk nahiko interesgarriak. Zate baterako ba, dago bat argazkilaritzari buruz, daude beste batzuk ba, Androidi buruz, teknologia, euskal blogosferak ere bat abat. Zutagu ere erabiltzen dugu pixkat gure barneko lanerako ere. Guk formazioa ematen dugunean gustatzen zaigu ba, hori, ikaslei ematea baliabideak ere ba, beraien arteko erlazioak eta sendotzeko eta bueno, pixkat zehatzen gara ikastarok kolaboratiboak izatea. Gero, bukatzen denean ikastaroa be, ba, badakate aukera ba, beste ikaskideekin eta harremana mantentzeko, ikasi dutena da partekatzeko, beraien esperientziak kontatzeko. Ze abantaila eskaintzen dizue software libreak? Software libreak gehien ematen diguna da, enpresa txiki bat izanik, baliabideak ematen dizkigu ba, beste enpresa batzuekin handiagoak edo denbora gehiago, merkatu, denbora gehiago daramaten enpresekin nolabait lehiatzeko. Ez? Beste aldetik, guk euskeraz egiten dugunez lan, software librek ematen digu aukera ba, egiten ditugun produktuak eta benetan euskeraz egotea. Software pribatikoarekin hori ezin izango genuke. Hori egongo zen software sortzen duen enpresaren menpe, ba, euskeraz egitea. Eta, bueno, software librea azkenean nolako askatasunak ematen digu. Igual software libren filosofiangatik eta bere filosofia jarraituz ere enpresa moduan ematen digu aukera ba, hori, beste enpresa batzuekin kolaboratzeko eta azkenean ba bueno, txikia zara baina lortzen dituzu ba lazo batzuk egitea beste batzuekin, ba igual beste enpresa eredu batean ezin izango zenuna lortu, ez?
Inoiz web horri bat paperean inprimatzeko beharra izan duzuenok, dakueneko badakizuek gehienetan paperean ateratzen denak ez duela zerikusirik pantailan ikus daitekeenarekin. Diseinu eta formatu kontuak tarteko, sarritan gertatzen da, pantailan ikusten dena ez dela horri batean sartzen. Eta edukiaren zati garrantzitsuak galtzen dira inprimatzeko unean. Bada, printfriendly.com webguneak arazo hori saihesteko laguntza eskaintzen du. Edozein web horriren helbidea sartuta, printfriendly.comek beharrezkoak ez diren irudi guztiak kendu, testua tamaina irakurgarrian jarri eta paperean txukun ateratzeko moduko bertsioa ateratzen digu, automatikoki eta doainik. Gainera, inprimatzeaz gain, egokitutako horria PDF dokumentu gisa gordetzeko aukera ere ematen digu. Hashtag direlakoak Twitterren gai berari buruzko mezuak elkarrekin erlazionatzeko balio duten etiketak dira. Makina bat hashtag erabiltzen da egunero Twitterren beste sare sozial batzuetan adierazten diren mezuak antolatzeko. Eta dagoeneko sortu da Twitterreko etiketa edo hashtagen entziklopedia. Eta jakina, sarean kontsultatu daiteke. www.hashtag.com webgunean gehien erabiltzen diren hashtagen azalpenak aurki ditzakezue, kategoriaren arabera sailkaturik. Une jakin batean gehien erabiltzen ari direnak eta horiek izan duten erabilpenaren estatistika grafikoak ere daude eskuragarri. Wikipediaren antzera funtzionatzen du honek. Edozein erabiltzaile gaineratu dezake biltegi honetan hashtag jakin bati buruzko informazioa. Orain arte, entziklopedia bitxi honetan, 4.000 erabiltzaileren 11.000 definizio argitaratu dira. Multinazionalen ekoizpen erraldoien zinema ereduari aurre egiteko, beste ekoizpen eredu batzuk sortzen ari dira sareari esker. Eta pixkanaka, fruituak ematen ari dira. Horietako bat, crowdfunding izenez ezagutzen da. Kontzeptua ez da oso komplikatua. Ideia hon bat garatzeko dirua behar izan ezkero, ideia hori bera sarean azaldu eta gustoko dutenei diru apur bat eskatzea baino ez duzu. Horrela finantzatzen ari da dagoeneko 2.000 lagunen artean 310.000 euro baino gehiago batzea lortu duen El Kosmonauta film proiektua. Bada, El Kosmonautaren arrakastan oinarreturik eta askoz ukitu frikiagoarekin beste proiektu bat aurkitu dugu Euskadin bertan. Honen helburua, zombiei buruzko euskal pelikula bat egitea. Ikusiko aldugu zombirik Bilboko Gran Bian arrastaka? Igoko dira Igeldoko parkeko barraketara? Sartuko dira Ajurienean? Ideia bere astapenetan dago oraindik, baina arretaz jarraituko dugu bere ibilbidea.